Egunon bai. Ikusten ez zaitu hementxe lanean edo ez dakize, bueno, ni Mikel zu? Ni Jon. Jon, urte askotarako. Eskerrik asko. Nun gaude orain, Jon? Ba, gaude Arrietan. Arrietan gaude. Arrietan gaude, bai. Eta Arrieta esan dezula ikusten ari nahi zu arri batzukin zabiltzala eta zertan, Jon? Bai, txitxirioak nahi dut sartzea eta sartu kendu behar dut arriak. Beraz, arriak kentzen, nahi zu laguntzea momentu batean? Noski. Bueno, bale, gozen bat, Joni pixkat, arriak kentzen laguntzea. Jarriko dugu hor montoi batean. Perfecto, bale. Tuko dugu, arriak, eta hartzen, monton bat egingo dugu. Txikikin hasiko naiz. Venga, argi jasotzaile moduan. Hori da. Gaur ondo gozaldu du. Bai. Iop, txiko dugu hemen. Jon. Gutxi gora bera, kendu dugu hemen dauden handienak. Eta harriak kendu ondoren segiten da? Ba, orain ja, prestatu dugu ja lurra eta txitxirioak landatzera. Txitxirioak barbantzuak? Hori da. Eta solo honetan landatzen dizu? Bai, hemendik araño, besterriraino, ia, ezkereko txaraino, ba... Ez que, karo, kriston terreno dago horren, zuk esan segin behar. Hala, ba, saskia. Bai. Eta atxurra? Atxurra. Bai, japa. Eta zer egiten dugu? Zuzen joan behar gara. Aruntza, renke bat egiten. Hora, bale. Bai. Bio paralelo nola pizka bat? Bai, hori da, zuzen, Bai, zuzen. GPS moduan. Bale. Oso ondo, jode teknika ona. Bai, pizkana, zuk erakutsita, Jon, ondo. A ber. Hartzen dugu txitxirioak. Bai. Eta 2 edo 3 bota. Aha. Eta gero, zapaldu. Beste 2 edo 3, zapaldu. Hemen pila daude, 3 ajuteko, Jon. Bai, baina behitu noraino joan behar garen. Bai, esatetu du bezala, hasta el infinito y más allá. Hori da. Itxura ona, Bai, bueno, pizana, venga. Bueno, goazen botatzea pixka bat, venga, txitxirio fest. Bueno, Jon, oso polita da, txitxirioen asunto, baina kriston terreno pila egin dugu, ikusi nuna zigean, harrekinan. Bai, ia harritatik eta ia ikusten da ezkerekotxa. Ezkerekotxa hortxe dago. Bai, hortxe bat. Ikusi, bai, terreno oso egin dugu, ja. Gerritatik pixaiat, Gogorra da. Gogorra, bai. Atxurrarekin ibiltzea. Urtero egiten dezue? Beti makinaz egiten dut. No fastei. Beti makinaz egiten duzu, baina gaur ez. Gaur eguraldi polita dagoenez, esan dugu, guazen bolta bat ematera kaletik. Amigo, ze ondo ezta? Oso ondo pasa dezurekin, egin esan, Jon? Oso ondo. Asko ikasi gaina txitxiroi buruz. Oso ondo. Horein ze martxa, Jon? Horein hartu eta goaz Arrietaruntz. Hora, Arrietaruntz, goazen ba. Oso ondo. Sasiak hartuta, Arrietaruntz. Bueno, kaminata ona, Jon? Ona. Hankak ondo daukazu. Bai, hankak ondo. Hainbeste terrenotan, hau zer, nola, karren duzu? Hau da nire etxea. Hau da zu etxea? Bai. Joño. Lehenengoa, bai. Joño, lehenengoa, haure kalle unika, ez da? Kalle bakarra, kalle unika. Bai. Baina, hau, a ber, zure etxea bat bada eta hori, 33 irakurtzen ari naiz. Bai, hemen Tetris modukoan ibiltzen gara. Tetris. Hau da lehenengoa, bigarrena, baina etxe berriak egin zuten eta jarri zuten zenbakia. Bakoitzak nahi duen zenbakia aukeratzen du? Sartzen zaren herrian, 23an, hemen 33an, Angoian 16, hemen Bai, postetxeko edo kartak banatzen da bilenak, nahiko lan izango du, ez da? Bai, zoratzen da pitin bat. Banatzaleak, normalean egoten dira hemen paseo turistiko. Bat, 33, karo, normala, bai. Normala da, bai. Bueno, Jon, eta orain noagoaz, Jon, zen martxa. Utsiko dugu goz guztiak, eta utsiko dugu bordan. Bale, goazen ba. Zose behar bali mazu esan, hemen itxugu izut. Bai, buena ba. Aizu, lanaz asko hitz egin dugu, Jon, baina Arrieta bezalako herri txiki batean, nolakoak dira jaiak? Beti gaude parrandan, herri honetan, bai. Importantia da, oso importantia. Hemengoak esaten dute, lana itxaron dezake, baino jaia pasatzen da. Osea, ari gula garela. Zenba jai dazkazute Arrietan, Jon? Normalean 2, egiten dugu irailaren 8an Arrietako bertako jaiak. Herrikoa, ez da? Bai, herrikoak. Eta gero, Iruraiz gaunako jaiak. Ai, bale, udalerri osokoak, ez da? Hori da, bai, herriz joaten gara, eta daukagu, forma berezi bat joateko.
Bai, harrikoak. Ikusiko nuke forma hori, a ber, sorpresa. Horentxe bertan Bueno, haze sorpresa pila gaur, egintxe. Arrietako sorpresak. Ojo al Cristo, kene datoreka, arrietako zeo zer, ez dakik zer dan. Traktoria. Lasai, notatzen da parrandetako traktoria, da? Zer da? Nire itaren traktor zar bat, eta erabiltzen dugu, edo bai rebindikazioi batzuk egiteko, edo bai jaietarako. Jo, eze hona, ez da? Gaina daukazu hola oso ondo makeatuta, eta hemen ibiltzen zate herritarrak batetik bestea. Bai. Eta hemen txe, itxoin, atzean ikusten ari naiz, a ber, zer da nahu? Hau zein da, Hau da, gure potato, gure maskota, botatzen duguna harrietako jaietan. Eta da, gure zeledoia. Zuen zeledoia bezala da, ez da? Zuen herriko maskota, harrietako maskota da, potato, esan diazu? Potato. Eta gori, patatorekin zer egingo dugu? Egingo dugu jitxiera berezi bat, ez da? Herritarren omenez, hori da. Hori da, igo barruna. Vale, primeran, diopa. Bueno, hemen txeguaz. Potato eta pagadi. Gora harrieta. Bueno, Jon, zein da, ze martxao, egin behar da? Bueno, batxutan botatzen dugu, normalean, tirolinarekin, baina beste batxutan, jaiak hasi baino lehen, ja gaude oso gustora, eta botatzen dugu gure patato goitik bera. Ni tirolina ni nada. Bueno, pinpan, hoi da, parakaidismo, ez da? Bueno, lagunduko izun ikusten bateratzen. Zene, goene jetxin beharko denik, kontu zibili. Bagoazen potatorekin beste parte batea. Jon utzi dut hortxe kanpandorrera igotzen, eta hementxe gaude Arrietako Elizaren ondoan, kanpandorrearen ondoan, festetan ospatu ez den patatoren jeitsiera ospatzeko intentzioarekin. Xumeagoa izango da, baina ilusioa berdina izango da. Apa, pagai, listo? Bai! Joko dugu, abisatzeko jendeari eta botako dugu. Primera, hementxe gora itxoiten. Vale. Ojo, hemen da. Hemen da potatoren jeitsiera. Adoa, prest daude? Bai, hemen dena prest. A ver, vuelo sin motor. Hemen txedoa. Ojo a Cristo. Kontuz. Bueno, hasi dia. Arrietako jaiak, venga, patatu. Altxa, eta zeo zingo dugu. Iapa. Venga, gora Arrieta, eta gora Jon. Bueno, Jon, badakiku zergatik deitzen den Arrieta. Goiz osoa harriak kentzen pasa genuelako. Jonek eta nik kendutako harri guztiekin, Jonek egin dezake Costa Braban apartamentu bat lasai. Bai jauna. Eta gero gauza batean fijatu naiz, Jon. Kalle unika, baino zenbakiak 1,83,87. Nik uste txitxirioak botatzea ondo tortzai zaiola herriari, zuri, niri eta baita ere karteroari eta Amazoneko repartidoriai ez galtzeko. Eta gero txitxirio landatzen, eskukin. Zergatik traktorea Arrietan gauza garrantzitsuetarako daukate, festetarako, bai jauna. Eta festetako gauzarik onena da, potato eta Jesukristok antza dakate. Zergatik, bere iritsiera parabola handi batekin esplikatzen dutelako. Eskerrik asko, Jon.